Fisesko fetxak errespetatik gaukio, nahiz eta jai egunik, egon, te batek jai egunik ez eukie hortak dira. Aitzolera maio, indarra, zideia, zero gogua, sortutako festivala du, marabili. Beran asko, bai lehenboko urtin eta aurten be, artista ezberdinak ondaren batzik izan da. Arlo ezberdinetan giarratzen da behar guztiak gure herrire ekarri. Gidazlik, musiku, zinegirik, antzerkilasak, artista plastiku, diseinatzaik, argazkilasak, eta hori dana lagunan eta zenitik antolatuten. Horreaz batea, asmu, erritxarrak, festival honetan parte hartzi izan da hasierak. Egitarau bat, ofiziala edo nahi da modu ditzu, Eusko Artindarra zuena, geok antolatzen dut, mandu izto, eta gero, zigo, izan modu of egitarau ere gongara, egitarautik kanpo, da zen gauza da betxeko aukeri. Hoize bilatzen dut, eta espero dago aurten behiz ez modu, ba, egitarau ez da zen gauza gehizi marabila. Errepasan hau egual bizkat, zehatzik marabili ditzen da, seguru hau dugun bingo zuen. Baina, bueno, aitzoren beran horren ez, dimitxako izena da marabili. Berak ere esarri izaten mane, bizitzi marabilire, hau marabilo zure. Errizkerat irakuta dobera bat da, maiego bat, gaztelaniazko maiego bat, nik usteot erritxartasune eta mestizak edo batzen dutxu zena. Fondu edo sakonin, ba, matxasune, bizipoza, baikortasune adierazten da bene berri. Eta filosofisa horretxik batzen gantzu festival honetako antolatzaik. Manuel Iztak, epinitza gure geore buruari izena. Manuel Iztak, Manuelen dugun lan dugu esatzezuetan, Manuelen omen espiritxako izena. Bera editzorek jokorri utatu, eta beran editzorek berrak jebilitxe, esaten bat, inoz entzizi, ez dugu bat dugu inoz, eta ala jubilikoa kalez kale borandenak bota. Bizkatu izera filosofizik entoratzen. Izezu amet bat izan zen egizu esan, amaik egitarre beraz batea berbait jaku, realidade bihurtu zolako, eta ondarro ba, artistan eta txarrak topagune bat bihurtu zolako. Ustez, aurten be hori lortuko da. Mai izan gazen guztiok edo, berbaitzeko Ricardo Axibalea zikona, eskarrak emon gure partetik erakunde publikoa eta ezinbesteko laguntza ekonomiko emoten da belako, bat ez ondarako udarak eta horretako emoteko ondarako udariko kultore zine gotitzen, nahi bat hau esan zezan edo. Kanpora guagoko, bai,
katalanak, andaluzak, nahiguk, hainbat jente topiko da eta gure herrire. Era berin, nire azpimarratu, hainbat espazio diferente ikutuko duzela, zin nengo dira osak, amintxeko freizari nengo dira osak, portuko rampa nengo dira osak, ikastetxekin batean gauzatxuk nengo dira, eta gero igual importantiena, hainbat gauzak kalea atako duz. Bai, antzerkixe, fanfarrixi, kontzertu bat, kalea atati erabaki du, kalik beberan importantzisi eukitzeko. Horrez gara, nire nahi txatu dut, maragi gof, edo, ez? Izez bere antolatu zein gauza batzu, guk, ez gen duzenak aurre ikusten edo, eta hori lan, ongi etorri xak izan zin, eta ongi etorri xak izan hori. Alberto, ki bale, unan gota, errazotxu bat, dakauenak. Iesko tipoko programazin, ez da? Oxitan azikoa matine bateaz, beko zinan, emore pelikula, bai mintzako lehenko bai edez, lehenko min, eta, bueno, goza, majo pixan dut gara, ikusteko. Ego, egunero, radizokratia dago dago jarren bat festivalana, erratzeko bat emara gure zizian, amaritan eta marizitan, egunero, egunero, noso bitzizien kontaten, elkarrizketan, eta programazinien pero bueno, el tipo modo nazi koa oficialmente nazi koa manolera nazi koa sakai dirie eta piko amen dies modune agarren dutuko sormen agarren dututan egitar izi. Oso harrak gaztatzu izan zan, oso posi gatu ginean ez, da duda bai gau arrean gula nazi koa dut egin nara bizo bat ez dira egin. Bertatzen da nara, hau bat dut izka txikitzu batzen gazku, da egitik abezik proposan batzu dut izan, bani azkan egin pentsaro, zara eta lehen nire daukera eta egon bizo egin behar dut. Gero goiko zinan, nahi bezakiko, lehenu honen, Muchachito Isus Compadres. Eta Muchachito Inferno artista zaude, ez da gitarrezta batera eta txoriaz. Eta di, guztizetan, zer duan aztaten disiplina ez behar dinak ez. Hamen da digibiz, bat txuri eta musikiko. Ja bai sakure pasata, biko batzaleko segiretan, portuko rampa nolde beste dune batean egona ingiartu behar bai. Dizokiz, dire dezeta, zigor dezeta, zemimu gurutzaz eta zailetzaz eta talienan, egon gora masterclass bat alde ikastaro bat, jarritxeko zelan irabiltzen da den horrela horrela horretxo. Gero posto, que arrazki talde, egon gora artesten bat bai alentxe gofraizaren, eta berri gara jarraiten bat eran dizuela Arrezki eta Liberos festival osuari. Gero horren ondor zer izan erdiko Ramontxa idazle, hau de kasetaxi izan bat de France Internacional eta France Presen eta liburu asko idatzen du, musiku berbada, bere zen ospitzu Matizua bat da, eta oso Hengo erau itzaldi bat, kurizotxu, Leio Barkasioza Kijote izan dugu. Eta berat, dena asko zartzen da Barkasioza, eta karreaz, dia behiren, eta supongo emoten da berenz, kaina gizkatu bat batzen da. Zaten dira zartzen dut, eta gara bat egin ez. Gero, txongi izan da emodu, karrea eta gau festivala, zera bat erba, izko dara bortut ikusi da, hartzak izan faltan edukira, atarabude fanfarre bat egaresik zehator, fanfarre karikatea, remo balkaniku, mestizazi, eta jarratiko tali eta retxu, kari gure moten. Gero pasan musikan eukiko, Karro atzer gitarri, Otamiak atorrena, informa bauberiz, horre eskipiko dabe, bai gabaz, gaixoko gabaz, eta bai eguartizan, esan dut ere bai, konfaretarik arde ere bai, zapatu bat izan ere bai. Eta gero, eduiko usan bezan dizio, goiko zinen gara komanda rezetan, Fernando León Daranoa zuzen da xe, bai marte zati gabazik garena tartine berrezko mazkola eta donostitik egitea bizan, dutur mesan zuen berikuriaz, eta ase batu bat zuzen da xe bai, ero nartipa, ikasik eta eduiko
nahi izan dugu zini eta musiki nazta, ez da? Zer esan dut eta, ez da izan dut, ez da izan dut. Eura guztontoa, esplikara da gordo, ba, bueno, biskate helburure beti beberan jaraz bisiragu eta bisikoa, eta horren ba, honetxan osakau erutin. Egizan dugu oso pozitzen dugu hau, momento, bueno, danetan pasatabari aurrean behire. Ezan berde, onarte bentsate dukiro goen gauza guztik, positibo izan dire. Ze gauza, batzuetan gauza kantonatzen eta, bueno, ba, txomineko zondo ez dukaren dago, mestiza jeputan dago, bagotxe beran polakuk, eta bera batu batzu, hain diferente, baina baldin gauza bat zuko gara duteko bentsat. Eta, bueno, ba, pasan urtik nire oso duten bat, aurten pentsaten dugu bebai, eta ba, danon nagusiaz eta danon babesaz, ba, datorren urtik ez dugu, baina ze bitxi behin izanen du, eta benga bize bentsat aurten jarra izan. Eta, bueno, ba, ia horatzen segitzen duen. Ezkerrek asko da noin, eta ezkerrek asko asko dei, asko dei, asko asko dei. Baina amendatzen batzuai, bereziki. Beran gura zuen riagoa, txipo-txipo riagoa.